lehenengo zatia amaitzear, zazpiak oial batetik kantu ezagunarekin bukatuko dugu lehen saio honen lehen atala. Beraz, igo daitezela gaurko gonbidatu guztia koltza gainera berriro, 10 dira, jaso ditzagun Txalo Zaparra handi batekin, Xabi eta Itxaso Sánchez, Juanita Ikutza, Txitsu Castro eta Mikel Urdangarin, Ixiar eta Amaia Orexa, Aran eta Maia Legurgika eta Maia Etxeberria.
Gontzalo zaparra handi batekin gure gaurko 10 protagonistak Xabi Itxaso Sánchez, Juanita Ikutza, Txitxu Castro, Mikel Urdangarin, Isier eta Maia Orexa, Aran eta Maiale Mujika eta Maki Etxeberria. Txalo bero bat beraientzat! Esan bezala, bi